Bueno, urten irudigile bezala lehenengo aldea izan da iriki dutena plaza bat, ilustratzaileen plaza, Atartea izenekoa, Durangoko Arte eta Historia Museoan. Eta orduan, bertan dago erakusketa hainbat irudigilerena, baita ere estanarekin gaude Euskal Irudigileen Elkarteak jarritako estanarekin, eta hemen gure marrazkiak eta saltzen. Eta baita ere antolatu dira gaurko egunean, goizez eta arratsaldez, hainbat ekitaldi, hitzaldi, solasaldi eta bar, baita ere Durangoko museoan, esaten dizuen museoan. Durango izaten da zita garrantzitsu bat, izaten da baita ere erakusleio potente bat lanak erakusteko, baina ere izan daiteke frustrazio puntu handi bat, zatik espektatiba asko jartzen dira, baita ere urte osoko lan adibidez olako datetan ateratzen da, eta orduan jartzen da energia asko hortan. Eta nien naiz oso aldekoa horrena, niri gustatzen zait gehiago banatzea. Orduan, baina egia da dela plaza bat orokorrean oso divertigarria izaten dena, kideekin egoteko aukera daukazu eta harremanak egiteko, eta hori da gehien gustatzen zaidana. Gero juta Palentinora ardo bat hartzea, hori da guaiena, benetan. Pues bitu, aurten aurrekontu murritzakin etorri naiz, zeharreroa, ilustratzailea naizenez. Eta ja nire erosketak eginda ditut, baina garrantzitsuenak dira I Love Silitiaren kamiseta eta berriako agenda.